trying to blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Beste aste batez, hemen gaituzu klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcasta ekoizten. Baina dagoeneko jakingo duzunez, lehenik azken egunotako lerroburu nagusiak errepasatuko ditugu. Erregai sintetikoen aferan, Bruselak eta Berlinek akordioa lortu dute errekuntza motorra erabiltzen duten autoen debekuaren inguruan. Alemaniak eskatu bezala, 2035tik aurrera, erregai sintetikoko autoak salbuetsitak geratuko dira. Urari dagokionez, itsasoko kutsadura are gehiago murriztea adostu dute Europako Parlamentuak eta Kontseiluak. 2050erako itsasontzien isurien murrizketa helburua 175-tik 180 handitu dute. Urari buruz aritzetik ur falta izpide izatera. Argentina egarria jota dago. Lehorte historiko bat are gehiago estutzen ari da herrigaldeko ekonomia. Eta urtengo nekazaritza esportazioak iazkoa baino 14 milioi dolar txikiagoak izango dira. Panorama iluna da Afrika ekialdean ere. 5 batek ez du edateko ur nahikorik. Etiopian, Kenian eta Somalian uraren prezioak 400 egin du gora 2021eko urtarriletik. Nazioartean jarraituz, IPCC klima aldaketari buruzko gobernu arteko taldeak nabarmendu du posible dela lurraren berotzea 1,5 gradura mugatzea. Zientzialari taldearen arabera, tartea dago planetaren berotzea 1,4 gradukoa izan dadin mende amaieran. Eta Euskal Herrira etorrita, Nafarroan 2 parke eoliko egiteko asmoa agertu du Madrilgo enpresa batek. Zehazki, Bortzirietan eta Malerrekan egin nahi ditu 2 parkeak eta 50 megabaiteko izteko gaitasuna izango dute. Ekologistak martxan taldeak bestalde kutsaduraren aurkako neurriak hartzeko eskatu die udalei. Eta Arala zaindu dezagun plataformak manifestazioa egin du bertan egin asmo duten gasbidea salatzeko. Hauek saionetako albisten lerroburu nagusiak eta jarraian bestelako lerroburuak. Agroekologiaz, nekazaritzaz, lurraz, zaintzaz. Gaur Kinka podcastean, iraultza berdez, Mirene Begiristainekin. Hiztegiaren atalean gaude dagoeneko, eta nire ondoan, oi bezala, Olatz Artola. Kaixo, Olatz, zer moduz? Kaixo, Nagore, ongi, oso ongi, eta zu? Mai honen bueltan beti ondo. Tira, Nagore, zer termino ikasiko dugu gaur? Gaur mikroplastiko ez, arituko gara, badakit ez dela, oso termino ez ezaguna, baina hain jakinak ez diren datuak ematen, saiatuko gara. Primeran, apunteak hartzen hasiko naiz orduan. Zer dira, Nagore, azaldu diazu, mikroplastikoak? 5 milimetro baino gutxiagoko diametroa duten plastiko zati niminoak dira. 5 milimetro baina gutxiagoko diametroa, hori Nagore pentsatzen dut niminoa ez, oso niminoa dela, ezta? Bai, oso, ezin dira ikusi beraz. Baina noski, ikusi ezin diren arren pentsatzen dut ingurumenarentzat kaltegarriak izango direla, ezta? Bai, eta ingurumenarentzat bere osoan gainera, bai ekosistementzat, bioanizazunarentzat, gizakientzat ere bai. Ingurumenarentzat
banekien ekosistementzat eta bioaniztasunarentzat espero nuen, baina guretzat ere arriskutsuak dira. Bai, gizakientzat ere bai. Azken urteotan, gainera sarri atera da mikroplastiko hitza medioetan eta bolo-bolo ibili da zientzialarien eta ekologisten ahotan ere. Noski, ez da kasualitatea, izan ere azken urteotan, desarrollismoaren ondorioz, nabarmen handitu da mikroplastikoen presentzia toki guztietan. Eta toki guztietan diodanean, toki guztietan da, Ea esadazu, Nagore, non topatu dituzte mikroplastikoak? Egia esan, denbora asko beharko genuke mikroplastikoak topatu dituzten toki bitxi guztien zerrenda egingo bagenu, baina bai, apuntatu ditugu batzuk. Venga, has gaitezen ba. Itsasoan daudela jakina da, eta itsasertzean eta ibaietan pilatzen diren plastiko zatiak dira horren erakusle, itsasondoan zenbat dauden, zenbat kilo edo tona, hori ja beste kontu bada, baina hori gerosiago argituko dugu. Ados, hori orduan galderaren atalerako horren inguruko daturik ez dugu emango orain, baina esaizkidazu Nagore, ezoiko tokiak, venga. Toki ezain ohikoak zerrendatzen hasita, 2019an atera zen albiste bat, aipatu behar dugu, izan ere, 2019an Pirineotako airean aurkitu zituzten. Pirineotako airean? Bai, ordura arte esan bezala, itsasoarekin loitu ziren gehiago, baina Nature Geoscience aldizkariak argitaratu zuen ikerketa bati esker, jakin ahal izan zen airetik ere oso erraz, edazen direla, hain justu, Irigunetik aldenduta dagoen natur eremu batean, neurtu zuten mikroplastikoen kopurua. Pirineoetan pentsatzen dut? Hori da, Pirineotan, Bernadouzeko estazio meteorologikoan zehazki, 1425 metroko garaieran. Eta zer erakutsi zuten jaso zituzten datuek? Emaitzek erakutsi zuten megairietan jasotako kopuru antzekoa dagoela Pirineoen bihotzean ere. Berdina dela kopurua, hirigune batean, eta baita mendiaren puntan ere? Hori da, zehazki metro karratu bakoitzeko 375 partikula jaso zituzten. Hirigunetatik eta industrialdeetatikan urrun, hau da, 1425 metroko garaieran, eta hala eta guztiz ere, metro karratu bakoitzeko 375 partikula. Bai, harrigarria da, baina are harrigarriagoak dira beste toki batzuk. Zein adibidez, Nagore? 2020an, erresuma batuko marrazoetan topatu zituzten. Marrazoetan? Bai, marrazoetan. 2021an, Antartikako pinguinoen dietan eta baserriko animalien odolean. Eta iaz berriz, Antartikako lur freskoan, gizakien odolean eta ama esnean. Gure barruan daude orduan, gizakien odolean, ama esnean, hori nola da posible, Nagore? Posible da bai, iazko martxoan topatu zituzten gizakien odolean, Amsterdamgo Bridge Unibertsitateko zientzialari talde batek 22 voluntario osasuntsu aztertu zituen eta mikroplastikoak topatu zituzten haien odolean. Hala, zientzialari horien arabera, aurkikuntza hark agerian utzi zuen gorputzean barrena bidaia dezaketela odolaren bidez eta behin barruan organoetan finka daitezkeela. Gorputzean barrena odolaren bitartez bidaiatu eta ondoren organoetan finkatu. Nagore, beldurra ere ematen du, Eta ama esnean, nola topatu dituzte amen esnean? Ikerketa zientifiko baten bitartez eta ara, disolbatutako mikroplastikoak aurkitu dituzte gizakiaren ama esnean. Zehazki, forma irregular eta esferikoak dituzten mikroplastikoen zatiak topatu dituzte, tamaina mikroskopikoko pigmentu urdin eta horiska dituztenak, gehienak 4 eta 9 mikra bitartekoak. Beraz, mikroplastikoak bere horretan ez, baina bai mikroplastikoen zatiak, ezta? Hori da. Itsasondoan aipatu duzu, Pirineoetan, marrazoetan, pinguinoen dietan, baserriko animalien odolean, gure odolean ere bai, Antartikako elurretan, ama esnean, zer izango da horrena, Nagore?
Karguak lerro bakar batean sartzen eta ezkion pertsona horietako bada Mirene Begiristain. EHUko ekonomia eta enpresa fakultateko irakaslea eta ikertzailea da, elikadura sistemen ikerlaria, Biolur elkarteko kide ere bada, eta ekoizpen proiektu ugaritan partaide ere bai. Getarian bizi da, baina bere jaioterrian hitz egin du berriarekin, Andoainen. Gustura jaso du podcastean parte hartzeko gonbita, eta halaxe erantzun die galderei ere, gustura eta zorrotz. Duela 20 urte inguru murgildu zen agroekologiaren munduan. Urteak daramatza beraz, gaia lantzen, bera bezala gaia gertutik bizi dutenekin saretzen, eta ondoren sare horietatik eragiten. Agroekologiaren munduan ez ezik, ekofeminismoaren munduan ere badabil Begiristain. Bi arlo horiek ezin dira bereizi elkarrengandik, baina bakarrari buruz hitz egin du saio honetan. Mami handia eta batez ere ertz asko dituen hizketagaia baita. Hasi baino lehen agroekologia zer den azaldu du. Agroekologiak bioanistasunaren kontserbazioa bermatzen du elikagai ekologikoen ekoizpenarekin. Baina iraunkortasun horretan ez da bakarrik ingurumenarekin lotutako dimentsio bat, hau da elikagai ekologikoak ekoiztea, eta naturarekin harreman harmoniko eta horizontal batetik elikagaiak ekoiztea, baizik eta printzipio agroekologikoak ekoizpenean bermatzeaz gain, bermatzen dira dimentsio sozioekonomiko eta politikoak. Tokiko elikagaiak esaten dugunean, edo lan baldintza duinak baserritarrentzat esaten dugunean, edo merkaturatze bide labur horiek, tokian tokiko denda horiek garatzeak, eta baita ere elikagai ekoizpenaren gaineko erabakiguneak, lokalak izatea eta kolektiboak izatea, dimentsio politiko bat ere baduelako elikadura sistemak, eta agroekologiak hori ere jasotzen du. Agroekologian elikadura buru jabetza da zutabe nagusietako bat. Zutabe eta helburu, izan ere zer jan, non eta nola ekoiztu, guztiak inporta du. Agroekologiak bermatzen digu nekazal herrikoiaren ekonomia hori garatzea, baina gainera elikadura buru jabetza lortzeko elikadura eskubide kolektibo gisa ere lortzea eramango liguke, eta erabakitzeko eskubide hori gurera ekartzea. Orduan da, zer jan, non ekoiztua, nola ekoiztua, hori erabakitzeko eskubide kolektibo hori bereganatzea, eta gaina denontzako bereganatzea. Terminoak argitutan, atzera begira jarri da Begiristain. Lehen sektoreak azken hamarkada hauetan izan duen bilakaera izan du mintzagai. Egon da industrializazio prozesu bat. Eta industrializazio prozesu horretan ikusi dugu 80. hamarkadatik ona, iraultza berdea ditu zitzaiona, berdez bastante gutxi daukana, baina iraultza berde hori deitu izan zaion horretan, gertatu dena da industrializazio bat, produktibismoaren eta merkatuaren logikari lotutako ekoizpen sistema bat, eta horrek erabat deslotu du konsumoa lurraldetik. Eta landa eremua ustutzen junda, ezin eutsi zaiolako horrelako logika produktibista bate, ezta? Industrializazio horren ondorioz, kinka larrian dira orain lehen sektoreko langileak. Lan baldintza duinik ez eta errelebo falta ere arazo larria da. Zaila da, erreleboa bermatzea, besteak beste lan baldintza duinak izatea beharrezkoa dalako, lurren eskuragarritasuna ere zailtasun handi bat izaten dalako, eta hirugarren faktore bat ere badago erreleborako, dana zenbateraino balioan jartzen dugun elikagaien ekoizpena gizarte bezala. Eta lanpostu, balio handiko lan bat egiten dutela nekazariek. Gainera, banaketaren arloak bide kapitalista hartu du erabat. Izan ere, Begiristainen ustez, banaketak markatzen ditu ekoizpena eta kontsumoa. Gaur egun banaketa, eta gaina banaketa enpresa handien eskuko banaketa horrek markatzen du
ekoizpena eta markatzen du kontsumoa, ez? Nolabait esaten digute, o esaten diete, ez? Nekazariei zer ekoiztun behar duten, noiz ekoiztu behar duten, zein preziotan, gaina erosiko dieten, eta markatzen dute gure kontsumoa, erabat, ez? Naiz eta gero eta kontzientzia gehiago dago garaikoa kontsumitzea, eta tokikoa, eta ekologikoa, eta bar, eta elikadura sisteman ekoizpena eta kontsumoak elkarlanean, ez? Artikulatu beharko lukete bereziki sistema hori, eta banaketa izatea instrumentalagoa. Lan baldintzen aferan, errelebo falta, banaketak duen indarra, asko dira irakasleak aipatu dituen gakoak, nekazaritza indartu ez, baizik ahuldu duten faktoreak. Horregatik, uste du bigarren iraultza berdea egiteko garaian egon gaitezkeela. Orain bizitzen ari garela momentu bat, esango nuke bigarren iraultza berdearen momentu bat. Ebaki puntua edo bidegurutze momentu bat. Eta bidegurutze momentu hontan, zantzuak baditugu identifikatzeko rekonbersio berri bat garatzen ari dela lehenengo sektorean, beste sektore batzuetan bezala, digitalizazioaren eskutik datorrena, eta nolabait ikuspegi produktibista horretan, eta lurrari lotuta ez dagoen nekazaritza bat sustatzearena, zentralidadea ez da jartzen nekazaritza bat nekazariekin eta lan baldintza duina garatzearekin, baizik eta digitalizatzea prozesuak, relokalizazioa ez da lehentasun bat, hau da hor badude elementu batzuk ere, datozen politika publiko berrietan, datuak ematen dizkigutenak adierazteko bigarren iraultza berde baten momentuan gaudela, rekonbersio bat eta restrukturazio bat ematen ari dela lehenengo sektorean, zeren gauzak oso azkar dijoaz, eta kontutan hartu behar dugu, landa eremuan ekoizleen bataz besteko adina ia 60 urtekoa dela, eta zer jango ote dugun. Da galdera, ez? Ez baldin badugu benetan lurrari lotutako nekazaritza bat, eta nekazariekin egindako nekazaritza bat planteatzen. Hala, ikuspegi sistemiko baten beharra aldarrikatu du. Agroekologiak biltzen dituen konexio guztiak kontuan hartuko dituena. Bueno, hori dana konektatuta dagoela da. Ikuspegi sistemiko bat eduki behar dugula, ez? Orduan, lehenengo sektorearen bilakaera, nik uste ondo laburtzen duela esateak. Nolako elikadura, alako nekazaritza, eta alako lurraldea ere bai, ez? Orduan, hori presente eukitzea garrantzitsua da, planteatzen ditugunean ekimenak, eta kontutan hartzea, zerbait egiten baldin badugu, ez, konexio horrek inpaktua daukala sistema osoan. Eta ze eginkizun bete behar lukete gobernuek, erakundeek iraultza berde horretan? Ze eginkizun bete behar luke gizarteak? Biolurreko kideak esan duenez, Europako nekazaritza politika bateratuari oso lotuta daude gaur egungo nekazaritza politikak. Baina hala ere, ematen ditu baliabideak tokiko nekazaritza politika askotarikoak garatzeko. Horregatik, Arabari, Bizkaiari eta Gipuzkoari bakarrik behatuta, egitekoak jarri dizkie Eusko Jaurlaritzari aldundiei eta udalei. Esparru desberdin horietan, bai Jaurlaritzak, bai diputazioek eta baita ere udalek badituzte eskumen desberdinak, baina eskumenak, ekimen desberdinak martxan jartzeko. Eskola jantokien adibidea nabarmena da, Eusko Jaurlaritzatik gure eskola publikoetan posible dala tokiko elikagaiak kontsumitzearen baldintzak ipintzea. Hor gure platera gure aukera bezalako ekimenak urtetan aritu dira hor lanean, eta Jaurlaritzak badu eskumen bat adibidez eskola jantokien gai hori heltzeko eta hezkuntzatikan traktore izateko. Eusko Jaurlaritzari ez ezik aldundiei ere esan dien onjarri indarra. Ekoizpenean badituzte eskumenak, diputazioek, ikuspegi agroekologikoa dituzten proiektuak kontutan hartzeko eta garatu alizateko aukerak ematea. Horren adibidea da ticket baiaren kontu hau, ezta? Claro, dimentsio hain txikiko ekoizpenentzako ticket bat bezalako ekimen bat izugarrizko oztopoa da. Eta oztopo burokratiko itzelak bizi dituzte ekoizleak. Nolabait batzutan ulertzen dalako elikagaiak beste edozein merkantzia bat bezala ulertzen dalako. Eta elikadura, hezkuntza, osasuna, etxebizitza bezalako merkantilizazio logika horretatikan atera beharko litzateke, eta oztopo burokratiko horiek jartzen diranak, gelditu egin behar dira, zeren bihurtzen dira baitare errelebo horretarako
oztopo handi bat. Eta udalei ere jarri dizkie egitekoak. Eta udaletatik, herri mailan dauden baita ere erosketa publikoko esparruetan, eta hainbat azpiegituren ikuspegitikan ere, elikadura sistema estrategia bat ere lantzea herri mailan edo eskualde mailan ere posible izaten da, ez? Hor adibidez, azoken bizi berritzea dira adibidea, edo badira adibidea, aurreskoletan, edo kulturgunetan. Elikadura sistema agroekologiaren ikuspegi batetik danon buruan egotea. Eskoletan, ekoizpen proiektuak identifikatzen ditugunean, azokak bizi berritzen ditugunean, kulturguneko lizitazioak ematen ditugunean, eta abarrez. Gobernu ez eta erakunde ez gain baina presio soziala da gako garrantzitsuetako bat, eta kate begi horren lehen begian pisu handia du kontzientziak. Ikusi behar dana da, azkeneko hamarkadetan bilakaera bat eman da, gure errentako gastuan elikadurak 80. hamarkadan 30% suposatzen zuen. Gaur erdia da, 15% gastatzen dugu elikagaietan. Ustet hor, badagoela kontu bat, ekonomikoa izateaz gain, eta da, ze garrantzia ematen diogun elikadurari, nolabait gure genealogian danok badugu generazio bat edo bi atzera eginda konexio bat landa eremuarekin. Baina hor izugarrizko deskonexioa eman da. Deslotu da erabat gure kontsumoa gure lurraldearekin. Eta lehen osaten genduna, ez? Nolako elikadura alako lurraldea daukagu. Eta horretaz jabetu behar gara. Lehenik jabetu eta gero eragin, itun sozial baten bitartez adibidez. Zentzu hortan iruditzen zait beharrezkoa dugula itun sozial bat. Eta artikulatu behar dugula lehen osaten genduen bezala, konsumoa eta ekoizpena. Gertukoa, nekazariari erosi zuzenean, edo nekazariak saltzen duen lekuetan erostea, eta logika horretan sartzea. Zerekin betetzen dugu gure frigorifikoa, ez? Da, igual nolabait, maila individualean. Eta aldi berian, kolektiboki beste pertsona batzukin antolatzea, gure konsumo hori errigora da adibide oso interesgarria, konsumo taldeak dira ere oso interesgarriak, edo elikagunea, ereindajan, biziola bezalako konsumo kooperatibak. Hor badaude praktika batzuk, behar ditugula eskalatu, artikulatu behar dira beste dimentsio bat hartu alizateko, baina baditugu aukerak, ez, urte hauetan zehar garatu izan diranak. Eta gero, baitaren oski, beste hainbat sustapen egin alditugu, ez? Gure eskola jantokietan eskatu behar dugu elikadura agroekologikoa egotea, eta eskatu behar diegu instituzioei agroekologia sustatu behar dutela ekoizpen politiketan, eta abar, ez? Horretarako, ezinbestean hitz egin behar da desazkundeaz. Askoren iritziz hori baita bide bakarra. Desazkundea bada testu inguru bat gertatzen ari dana, material eta baliabideen agortze egoera batean gaudelako. Baina uste dut baliabide materialen desazkunde testu inguru bat egoteaz gain, babes sozialen eta zaintza krisi batean ere gaudela, ez? Orduan hor, desazkundea maila desberdinetan ematen ari da, eta gaina modu desberdinetan eragiten ere jendartean. Danoi ez digulako modu berean eragiten. Baina zentzu horretan desazkundearen esanahia ondo kokatzea lortu behar dugula iruditzen zait. Batzutan desazkundeaz hitz egitea badu olako karga bat, edo kobazulotara bueltatzeko edo etiketa bat batzutan jartzen zaiola, desazkunde bat, ez? Azkundea ona dala erabat barneratuta daukagulako eta kapitalismoaren logika neoliberalak erabat barneratzea eraman digulako. Eta desazkundean ikuste dut, desazkundeak ekartzen digula aukera bat. Eta aukera hori badala gure eredu sozioekonomikoa planetaren mugen baitan kokatzea. Eta hor, erdigunera ekartzea eguneroko beharrak.
Gomendioak izango ditugu izpide orain, eta horretarako noski, gonbidatu bat behar dugu. Gaurkoan, Gorka Egia. Kaixo, Gorka? Kaixo. Hau, paneskak. Hondakin gutxiago sortzea hitz egin genuen, eta gaurkoan hondakinekin gutxiago kutsatzea hitz egingo dugu, ez da, Gorka? Hoixe da. Barkatu, baina ez dut oso ongi ulertu gaia. Hondakinekin gutxiago kutsatzea. Bueno, hondakinak eta kutsatzea erabat uztartuta lotuta dauden bi gai dira, ezta? Azkenean hondakinek ez baditugu ondo sailkatzen eta hondakinekin birziklatzea ez badugu lortzen, hondakin gutxiago sortzea hasteko ez baldin badugu lortzen, hondakin horiek bukatzen dute zabortegian edo hondakin horiek bukatuko dute erraustegian, eta bi aukerak badakigu kutsakorra direla, ezta? Bai, Gorka, eta zenbat sortzen dugu orduan horren beste kutsatzeko? Gutariko bakoitzak guk egiten dugun etxeko kontsuma bakarrik kontutan hartuta, zatitzen badugu sortzen den hondakin kopurua, urtean zehar 380 kilo sortzen dira Euskal Herrian biztanle bakoitzeko. Bada zerbait, ezta? Berandu baino lehen, apunteak hartzen hasiko gara orduan, zein da lehen erronka? Bueno, lehen urratsa organikoa sailkatzea. Hau da, etxean, sukaldean, janaria prestatzerakoan, sagar bat zuritzen duzunean, guzti hori aparte edukiontzin marroi batean gorde, eta gero dagokion edukiontzian kalean botatzea, ze zorionez Euskal Herrian behintzat aukera badaukagu. Askotariko eredua, katezate, edukiontzietan, irikita, itxita, txipekin, baina aukera badaukazu. Ados, eta behin hori eginda, Gorka, bigarrena? Horixe, bigarren pausua izango litzakena da, bai plastikoa, beira, olioa, medizinak, gailu txikiak, garbigunera eraman, bai, pilak, guztia, sailkatu eta dagokion lekura eraman edo dagokion lekuan uztea. Susma daukat horrelakoetan akaso ez zaigula horren ezaguna, zein diren edukiontziek edo ez ditugula horren eskura, hau da, etxe parean, orduan gehiago kostatzen zaigula. Argitu ditzakegu horietako batzuk adibidez nora bota beharko genituzken? Bueno, medikamentuak farmaziara eraman behar dira. Hau da, askotan antibiotikoak ez, nik ez inoiz ulertu zergatik emate dizkidaten behar ditudanak baino gehiago, baina emate dizkigute kajak osoak, orduan sobratzen zaizkizunak egin behar dezuna da, farmazian berriro bueltatu eta beraiek arduratzen dira guzti hori kudeatzeaz. Pilak eta antzerakoak aipatu dituzunak? Bueno, pilak ere izugarri kutsatzen du, eta pilak usteko edukiontziak dauzkagu, normalean dauzkagu, udaletxetan, liburutegietan, eraikin publikoetan badaude pilak usteko lekuak. Gerturatu, eskatu edo kalean edo tarteka badauzkagu edukiontzi hori batzuk, zulo txiki batzuekin, bueno, hor, olioa, kontuz. Olioak izugarri kutsatzen du ura. Eta badakigu, ura kutsatzea izugarrizko arazoa dela, eta gainera ura, kutsatu gabeko ura izatea aliatu nagusi dela klimaldaketari erantzuteko. Beraz, olioa banatu. Eta aipatu duzu lehen ere kompostarena, uste dut urrengo urratsa horrekin lotuta egon daitekela, ezta? Bueno, hau da ja pro, jende pro. Bueno, Euskal Herrian ez gara denok hirian bizi, asko bizi gara herrian, edo daukagu, ez? Etxean badaukagu jardin bat, edo aukera bat, baratza daukagu agian, bai? Talakoa baldin bazara, edo herri askotan, gero eta gehiagotan, dauzkagu konpostagailu komunitarioak. Bai, auzo konposta ere egin daiteke, ezta? Hori da, ez daukazu zure gainera autokonposta egiten duzuen kasutan, normalean zabortasak merkeago ordaintzeko aukera daukazu, eta beraz hori ere aprobetxatu, bai? Orduan, erronka nagusia gaur pro hoientzat izango litzatekena da, hemendik aurrera konposta egiten hastea. Eta gainera inork laguntzarik edo beharko balu, Gorka abildua egia.eus, jarri nirekin harremanetan eta bueno, nik lagunduko zaitu zen. Aipatu dugu hondakinekin gutxiago kutsatzeko neurriak direla, hastapenetan organikoa sailkatzea, behin esperientzia hartuta guztia sailkatzea, olioa, medikamentuak eta barbarne, eta hirugarrenik baditu izan da konposta egitea. Hoixe da. Primeran, Gorka, eskerrik asko. Izan ere egin dezagun, egin behar duguna, gure ondorengoek ere izan dezaten etorkizuna!
Gaurko galdera esan bezala, hiztegian landu dugun terminoarekin lotuko dugu. Mikroplastikoekin? Bai, jada badakigu zer diren, non dauden ere bai, baina orain daturen bat emango dugu. Primeran, zein da galdera orduan? Galdera da, ea zenbat mikroplastiko dauden itsas ondoan. Ea zenbat mikroplastiko dauden itsas ondoan, hau da beberan, eta zein dira aukerak? 3, beti bezala, lehena 2000 kilo, bigarrena 1000 tona, eta 3. eta azken aukera 14 milioi tona. Nio, alde handia dago batetik bestera, ezta? 3. gehiegitxo izango da agian. 14 milioi tona ez dakit, ba. Venga, bigarrenanen alde egingo dut. Ba ez, 3. aukera da zuzena, 14 milioi tona. 14 milioi tona, 14 milioi hori izugarria iruditzen zait. Bai, Estiro izeneko agentziak egina da ikerketa, eta jasotako datuen arabera, guztira 14 milioi tona mikroplastiko daude, ozeanoen sakonean, orbean, urazalean baino 39 aldiz gehiago. Eta noski, ozeanoaren sakonean egonda ez ditugu ikusten, baina egon hor daude. Bukatu dugu gaurko saioa ere. Bai, Nagore, eta 12. saio honetan ere gauza askoren inguruan hitz egin dugu. Batetik mikroplastiko ezaritu gara hiztegiaren atalean, gero agroekologia zaritu gara Mirene Begiristainekin, eta aholkuen atalean hondakinekin gutxiago kutsatzeko erronkatxoak jarri dizkigu Gorka Egiak. Hori da, baina saioa bukatu, beti bezala, kantu batekin bukatuko dugu. Primeran, ze kanturekin? Lier taldearen sismografoa eta lurrikara kantuarekin. Ederra. 15 egun barru elkartuko gara berriz hemen, kinkan, klima eta natura krisiari buruz berriak egiten duen podcastean. Klimaz eta naturaz zinori berorik eman gabe. Eskerrik asko Olatz eta eskerrik asko uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Orain kantu bat naturari. Eskerrik asko zuri. Bareak badu ezilego bat, ertzean bizi nahi dugun onken, gure lurrean nardari zoak, natxura dakar sismografoa.
sismo